Oigo programació, Yankee, güey, cuadrilla. Au, hola, idaz pena baina zelan esaten da. Yankee Wii bat. Yankee, es que jo, Yankee Winky, Yankee Wii bat, Yankee. A ver. Oiko programazioa moztu beharrean gaude, azken orduko albiste garrantzitsu bat heldu zaigu eta erredakziora. Adi, Yankee Wii bat kuadrilak ez du parte hartuko Pentekoste jaietako korto lehiaketan. Azken bi urteetan, irabazle izan badira ere ez dakigu arrakasta horrek itxutu ote dituen. Herri mailan hain ezaguna den kuadrilaren erabakiarekin larrituta daude Bergaran. Erredakzioa hankaz gora jarri dugu albistearen berri izan dugun unean bertatik. Bertara gerturatu gara kuadrilako kideen gana, familiartengoen gana, gertu dituzten herritarren gana, baina ez dugu oraindik argitu zer den gertatu dena. Lankideak ere kuadrilako kideekin topo egindute kalean barrena, baina ez dute beraien aldetik adierazpenik jaso. Gaur-gaurkoz ez omen dute ezer kontatuko. Galdera bat, galdera bat. Egisa daztu zuela parte hartu berkartola jaketan. Zelatan, zelatan. Egisa garantzun ba bia dau. Zer antzun, ez dauko ezer kontatzeko. Mesedez. Ai ama, mesedez, joe. Herritarren artean bolo-bolo dabil gaia, ez da besterik entzuten Bergarako kaleetan barrena, arduratuta eta larrituta daude pasaden albiste honekin. Enterauza horten Yankee Wii batek ez da bela parte hartu behar kortoriaketan? Bueno, baina bate bakarrik bada, bestean ekartzen bada be? Ez, Yankee Wii bat taldiak. Ah, taldiak? Que disgusto. Jode, penia, baina bueno, hola gukirazen dugu. Baina txurro de fiestas. Benetan? Ba, ni ordunen nu, Bergarako jaseta, ze hoxera honena. Nu joda, benetan? Ta? ¿Cómo no va a hacer Yankee Wii el corto? Se me van a hacer largas las fiestas. ¿Eh? Buah, ni saluda, mea. Urrengo anizango da, con el cuenta ni te salta. ¿Es? ¿Benetan ese? ¿Es? Vale, ¿qué es en eso? Ah, bueno, pues que ricasco. Vale, es que ricasco. Zuek, nabaz nien kartela aldaten behar, joda. Bai, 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 aurten Yankee Wii kestor parte hartu behar. Markatu! Ai, bai! Markatu! Ez dakit entera usan, baina aurten Yankee Wii batek ez daue parte hartu behar korto lehiaketan. Yankee Wii, ze? Yankee Wii batek ez daue parte hartu behar korto lehiaketan. Horze da, partio politiko bat, oze? Identifikatu ez den herritar baten deia jaso dugu, susmoa omen dako monja sartu direla, baina esan bezala oraingo susmoan besterik ez da. Lankideak lanean jarraituko dute buru belarri gertatu denaren berri emateko.